batean txapelketa den gure unibertso, obsesibo intentso, horren kanpoko oasi bihur zaitezke getxo, bihur zaitezke getxo. Bizitza zurrun hartuta egiten da luzetxo, naizta gaur egon tentxo, irabazteko zuekta, galtzeko ez dugu ezertxo, guazen bat bertxoz bertxo. Bizkaiara Getxora etorri da gaurkoan hitzetik hortzera. Leku berezia da bertsozaleentzat, bertan hasi baita 18. txapelketa nagusia. Algortako San Nikolas plazan jarri dugu hitzordua gaurko gonbidatuarekin, Musike Barri zentrotik gertu. Soul abeslari, musikari eta sortzailea da Afrika Biban. Badu zer esana eta zer kontatu algortarrak. Afrika, Getxon gaude hemen Musika Barri alboan. Bai. Nolako herria dela esango zenuka, ze berezitasun dauka? Berezitasuna, jentia, oso majua den jentia esautzen dut, lagun asko eko daz. Tokisa berez oso herri politxa da, deko zu itxasua, paseotxoak emoteko toki politxak, berdia, oso herri politxa dela esango nuke. Zu algortarra zara, hemen auzo identidadeak oso markatuta daude, Bai, neuk esango nuke danak antxerakoa garela, baina bai, depende segun eta ze auzotan bizizaren batzutan dirudunek eta holan bai garritzen da, baina eskeran eta holan, baina besteran dana bardina gara, Baina bai garritzen da honek negurikoa izango da ero beste tokikoa, baina hori da, diferentzia bakarra nentzako. Afrika izu gauza, eta jendeak oraindikan gogoratzen zaitu etxaiak talde mitikoaren gatik. Bai. Ondinoko esaten dabe, apatxaiak galetik eta flipatu itzenaz. Bai, viejuaguak eta holan segaztiak ez direz. Ja, gure, nire garaiko ez ez. Baina, bai, pasada da, baina ondinoko bai. Jarraitzen zaitu. Bai, jarraitzen da. Eta ordutik izan duzu musikan ibilbide luze eta zabala. Eta ibilbide guzti horretan, zenbat eta zertan aldatu zara? Nik ez dut esango aldatu naizenik ez. Afrika beranaz, baina esperientzia gehiago deko daz. Orduan, musikalki izango nuke heldutasunera ailegatu nahizuela. Da, palo ezberdinak jodo daz, orduan, baina neu bardina naz. Roka gustaten jat, soul, denetarik, flamenko, fusiño jat holan. Bai. Eta gero, soula, esan duzun bezala, euskera emakumea beltza nola bizi izan duzuzuk hori? Ez dakite, niretzako normala da. Beti izan naz diferentia, orduan diferentzia markatu indut. Soula beste, namen lantzen ez dan estilo bat, baltze izan dat euskaraz, nik esango nuke, oso arro sentitzen azela nitaz, eta posik, ondo bizitzen dut hori. Getxon Musika Barri zentroan hasi da 18. bertsolari txapelketa nagusia. Agin Laburu, Nerea Elustondo, Peru Abarrategi, Oiana Bartra, Unai Mendizabal eta Alaia Martin izan dira lehian hasi diren lehen 6 bertsolariak. Gaurko hitzetik hortzeran, Getxoko bertsoaldirik onenak eskainiko dizkizuegu. Zuek, Nerea eta Agin, lankideak zarete. Nerea, Aginek azken 5 urteetan kandela kopuru bera jartzen du bere urtebetetze pastelean. Orain arte ez ikusiarena egin baduzu ere, gaur zerbait esatea, erabaki duzu. Bizitzan zahartzea, ez da misterio, baina zu horrek jartzen, baitzaitu serio, 20 kandela jarriz, zabiltza propio, bazure aurpegiak
beste zerbait dio, bazure aurpegiak, beste zerbait dio. Erlatiboak dira, urteak, egunak, batzuk gogorrak dira, besteak legunak, aurpegiaz zer dio, gaur nere lagunak, inoiz pastelik ere, ekartze ez dunak, inoiz pastelik ere, ekartze ez dunak. Gozo gintzarik ez dut, ekarri oi klaro, diabetia baitut, geroztak gorago, nik 40ko langa, jada beti garo, ta sentitzen aiz inoiz, baino gazteago, ta sentitzen aiz inoiz, baino gazteago. Gazte sentizatezke, nigatik bizitzan ni ere horrelaxe, ibili oi nintzan, naizta kejatzen zeran, diabeti gisan pastela probatzian, ez du kejik izan pastela probatzean, ez du kejik izan. Sakarina zulakon, egin det aproba, azukrea bazuen, enago gustora ezpazera pasatzen, 20tikan gora etzara iritsiko, jubilaziora etzara iritsiko, jubilaziora. Iritsiko bazina, ojala, ojala, uste det Pedro Sánchez, pentsatzen aidala urteak luzatzea, eta berehala pentsatze aldezuzu, helduko zerala pentsatze aldezuzu, helduko zerala. Zuek, Oiana eta Nerea bikotea zarete. Lagundutako ugalketa bidez izan dituzue seme-alabak. Zuk, Oiana, kontatu beharra sentitzen duzu. Nereak berriz nahiago du isilpean gorde. Nola naturak ematen zigun momentu baten bizkarra. Lagundutako ugalketakin azetu genuen arra. Ta sentitzen dut hau inguruan nik konpartitu beharra. Ama izateko eduki dugun aukera bakarra. Bi ama izanik aukera hori bakarrik dugu iraupen. Naiz eta adi egon atzaizun zure alboan entzuten,
Zertan aritu gure bideak, kontatzen eta erruten, bestek ere ez dut esaten, nola enkargatu duten. Lehen aukera lez adopzioa alan genuen aztertu. Ta bigarrena in vitroa zen eta biok geunden gertu. Ezin zen eta azkenerako nekatu eta aspertu. Eta ulertu nahi ez duenak ez dezala ulertu. Bakarrik ezin gendula, guztiek dakite jakin. Ume bat nola ezin den izan, biobuluren etekin. Alata guztiz kontatzeari, zer dela ta hemenekin. Arazo handina neronek badet, besten begiradarekin. Gu pizkanaka horregon gara etapa guztiak errez. Ta beste batzuk ugaldu eta dana egiten dute errez. Aurra erosi egin duzue esaten dute azerrez. Nik inori ez diot esaten zer erosi eta zerrez. Baina besteen bizian neurtzen aritzen gara oparo. Naiz ezezkoa eztabaidatzen aritu naizen luzaro. Bale amore emango dut nik, ezin dut eutsi gehiago. Zuzoriontsu ikustearren edo zertako presnago. Afrika eta Euskal Herritik kanpo urte batzuk eman dituzu. Bai. Zer eman dizu esperientzia horrek, bidai horrek? Ba, dana. Ze niretzako gizono Parisa izan zen. Oso pozik egona, ze jende asko ezagutu dut, kultura ezberdinak ezagutu dut da, ordune horrek aberasten dau. Ba, ordune aberatsago sentitzen da. Metik Bartzelonara, Bartzelonatik Ibizara, Japonian, Inglaterran, Frantzian, Parisen, Txinan, Tailandian. Hamaika lekutan. Toki askotan, Polonian bizitzen, ba, toki askotan egonaz, eta horrek aberastatzen jatzu, ez? Eta gero itzuli zinen 2019an, eta horian nomada lana argitaratu zenun, ez? Eta iaz izpilu aurrean. Epe bat, oine epeak egiten dudaz. Ze motza bat direz, ez deko denbora askorik eta imaginazio askorik ordune epeak niretzako oso ondo dauz. Eta hor jaso zenituen kanpoan ikasitako gauza guztiak. Bai, hori garitzen da, soinua taulan askoz potentiagoa dela, uste dut. Ez dakit, letrak mesua taulan sakonagoa dela, pentsateot. Ikusten duzu zure inguruan, eta autoestimaren inguruko falta bat edo? Uste dut baietz. Ez da, sare sozialek eitzen da bene mina igarritzen da, ez? Edan hor gauze, balbokuan dauenako pisaten da, ez dakiten bidizaten,
eta neu pentsatote geure buruak ezagutu inbirdogula, da gero ja, bastakit, nahi dozu nahi. Baina bihar asko deko, ez? Geure buruak ezagutzeko, onartzeko, maitatzeko, eta hori izaten dute ispiaren aurrian letran. Eta zuk, ze ikusten duzu ispiluaren aurrean? Emakume baltz bat, super arro sentitzen dela bere buruakin da hain dauenaz. Eta punkisa, baina punki esaten dudanien esaten dute ja dana berdin jat, ez? Besteok pentsaten da dena. Neuk ondo sentitzen manaz egiten doana az da holan berdin jate, bestek esaten da bena. Hori da, horrezatik esaten du punki, ez? Eta pozik kompletua. Asko falta jate ikasteko, ze horretarako denbora berdo beti, ez? Bizitza oso bateko, baina nahiko pozik nago. Eta Afrika, zure sormen prozesuan nola izaten da? Normalian kanta bat ero zozer ikusten dut, ero entzuten dut, inspiratzen hauena, da aztena solan beti musikia itzen harin hau. Musikia ipintzen dute gitarriaz, ero dana anaz, da gero ja letria itzen dut. Baina normalian musikia birdot, eta horren gainean ja lantzen dute letria. Eta musika estiloa zure momentuko gogoaren arabera ateratzen da, edo? Beti egiten dute dana ataraten den moduan, ez dut planak itzen, ez? Hau egingo dut lan, eta idatziko eta hau, eta baterixi hau ez inspiratzen nau, eta horreaz egiten dut dana. Azten hasi deia bateaz, eta banoia. Hauxe duzu oiana zure puntuen gaia, txapelketa. Eta ona, lehen puntua. 5 urteren ondoren dator txapelketa. Berriro gai berari buelta eta buelta, ordutik naiz egon etxean gordeta, ta egin ditutalako hainbat ariketa. Bigarren puntua, Getxotik Iruñera doa aurten trena. Iruñera heltzea noski ez da problema, aldatu beharko da batzuen eskema, bertzolari denoi suerterik onena. Eta azkena, bertsozaleek ere bazuten gogoa. Olan egin digute harrera beroa, guk ere altza behar genuen egoa, ta trena horrela ze aurrerantza doa. Eta honakoa da unai egokitu zaizun puntuen gaia, suteak. Ta lehenengo puntua, landa lur asko dago suak kiskalita. Guztia sasiz lepo baitago jarrita, naizta baserritarrei maiz egin kritika, haiek egiten dute langintza polita. Bigarren puntua, berotek ez dute askorik laguntzen. Freskura ari baita gugandik urruntzen,
Iruña alde hortan suare gertu zen, saiatu behar degu hau dana gelditzen. Eta Unai, zure azken puntua, behar adina zaintzen aldugu mendia. Ez esan da aitor nezake egia, sasitza haundi batek hartu du erdia, eta hortik handator gure miseria. Honela dio Alaia zure puntuen gaiak, zaintza lana. Eta ona hemen lehen puntua. Denok izaten dugu zaintzaren beharra. Baina zaintzaile gutxik daukate indarra, lan horri ematen zaio aldiro bizkarra, eta horrela ilun daukagu biharra. Ona hemen bigarren puntua. Ordainduko bagenu behar den bezala. Ginake jendarte bat ona zerbitzala, baina latza daukagu guztiok azala. Ea ikasten dugun denbora joan ala. Eta hirugarren puntua, erakundeek ere badute ardura. Baina deus egin gabe dabiltza gustura, ez ordaintzeko hartu baitugu ohitura, lengoak kitatzeko igual berandu da. Getxoko saioa Alaia Martin Etxebestek irabazi du 728 punturekin. Eta zuzenean sailkatu da Elizondoko saiorako. Alaia, zorionak. Eskerrik asko, Igor. Nola jaso duzu emaitza? Ba, pozik. Ezin dut besterik esan, pozik. Gainera, bueno, 6. izatea egokitu zait, orduan asko pentsatzeko tarterik gabe, ba, pozik hartu dut nezua, bai. Esan gabe ezin da utzi gotainen zinela eta duela pare bat egun enteratu zinela Getxora etorri bar zenuela. Bai, ba, ostegunean jaso nun dei hori eta, ba, bueno, ba, bertigo pixkat eman zian egia esan, ba, astebeteko margen mentala neukalako. Saioan zehartzen modu sentitu zara? Ongi, esango nuke orokorrean, kontzentrazioa behintzat mantendu dudala. Ba, izan dira bertso batzuk borrokatuagoak beste batzuk baino, eta baina, bueno, kideekin gustora sentitu naiz, sintonia, bueno, gaia entzun da ustut behintzat sintonia berdintxoan sentitu gehala. Eta mamitxoak batzut iritu zaizkit lana egiteko haziala, lana, baino bat zeukatela zerremana orduan, ba hortxe. Nik nire burua lanian sumatu dut, eta tarteka gozatu duz ere bai, eta iruditzen gaina gozatu ezkero erantzuna ere jasotzen zela, eta horrek ere gu bete iten gaitu, eta, bueno, eskerron handia dakatu antxe bertan. Zelbururekin etorri zera, eta uste duzu bete egin dela hori? Ba, egia esango dizut. Ez dut helburua nahi bezala definitzeko aukerarik izan, pixkat astebeteko margena nukalako nire gorputza aldia pixkat prestatzeko. Ba, beraz, saiatu naiz kontzentrazioa mantentzen. Gozatzen bai, baina kontzentrazioa mantentzen. Lehenengo saioak
batzutan zorabio hortan etortzen dira, eta nahi nituen oinak lurrian izan, gaia ondo entzun, kidea ondo entzun, ikusi gaiak, pixka batzan lurra zapaltzea, ez? Eta bertan egotea nahi nun, konzentrazio galdu gabe, eta bueno, orokorrean, behintzat horrekin kontena. Eta Alaia, ze ariketetan egon zara gusturen, badago baten bat benetan gozatu duzula? Bai, batzutan gozatu eta gozatu, bertso diferente da momentu diferentetan, esango nuke handian, 10 txiken eta bakarka gozatu dudala, bestetan konzentrazio handiagoa edo rebi naiz tolesturak bilatzen. Eta posta edo olako irekiera bat, 10 txikian, gaiak argi mordo bat zeukan eretzako, orduan izan da olako, opari bat, aretotik kanpo ateatzen laguntzen zuna, ez burua, eta horre esango nuke goxoen sentitu naizela. Txapelketa aurrera doa, eta zure hurrengo saioa Elizondon izango da, Unai Agirre egongo da, bertan zai? Bai, zoragarri. Oso gustora, lasaitasuna handia da, jakitea non eta noiz kantatuko dudan. Elizondori maitasuna handia diot, gaina benetan asko gustatzen zaite herri hori. Eta, pozik, han izango gea, lanean jarraituta, eta pres gogoz eta ilusiot eskerron handiak. Bikotea zarete, Peru eta Alaia. Urteak dira lan egonkorra lortu, etxea erosi eta elkarrekin bizi zaretela. Peru, gaur Alaiak proposatu dizu lana uztea, etxea saltzea eta munduko beste txoko batean utxetik hastea. Lanpostua etxean, guztia berdinan, aurrera ateratzen, gure aleginan, aspertu egin zara, maitea jakina naiz aldaketarako, zuk daukazun grina, non geratuko zaigu aurretik egina. Lehen sentitzen nintzen, alikta ondoen, dena ze berrikuntza, bizitasun sormen, baina faltan botatzen, dut zenbait eromen, ez enaiz aspertuta, ea ze izango den, alde egin nahi nuke, aspertu baino lehen. Tentazio aurpegiz, albotik izekan, urrun joatea duzu, helburuta metan, monotonia apurtu, behar da tarteka, baina lortu behar da, Alaia oreka, ez da mesedegarri, beti aldaketan. Ez nuke nahi berdina, betikotzen jardun, beti hain formal zintzo lehorta euskaldun, kolorez bete nahi dut, 1001 album, begiak zabal izan,
bizitu eta bum, bizitza bat daukagu, gozatu dezagun. Beraz gure bizitzan gozatzen saiatu, Karibeko irletan pekatuz pekatu. Nien aizolako amaitea parkatu, nola gaurre zuztean nauzun harrapatu. Almohadarekin nahi dut behintzat kontsultatu. Almohada izaten da, sarri arnas bide, nik itxas olatuak nahi ditut maindire. Bide hau gure ote, edo ote nire. Lasai pentsatu zazu, lasai adiskide, zurekin edo gabe izango naiz libre. Alaia, honela dio ganbarako gaiak. Epailearen aurrera ekarri zaituzte. Esaten duzunak ez duzugan bakarrik eragingo. Lehen borroka bakarra zen, jantzi edo ez pijama, baina iluntzen joan zen, gure etxeko panorama, eta apurtu haurtzaro zoriontsu baten plana, orain negarrari eusten, eduki behar dut lana. Aur bat nola joaten da, epaietzar baten gana, galdera klasiko batek sortzen du niregan zama. Galdera klasiko batek jartzen du niregan zama. Nor maite duzu gehiago, zure aita edo ama. Parean mailu bat eta barruan galde ikurra, dena puskatzen denean, anabasa da ziurra, zoriona oroitzen dut, iragan baten gaiurra, nola liteke etxe bat, kolpez erdiz erdi
urra. Galdera bat egingo dit, eta niregan glamurra puskatzen da dardar baten, baitut oinazpiko lurra. Puskatzen da dardar baten, baitut oinazpiko lurra. Amatanik baitiogu nire aitari beldurra. Mundua alda liteke, alda liteke garaika, mundua irauliteke, irauliteke epaika, tratu bat tratu txargisa, ezin nuenean sailka, eskolan lagun artean, ezin nire mina aipa, baina amak ezin du izan, beti mamu bat jarraika. Naizta bihotz bihotzetik, kontra esanekin maita. Naizta bihotz bihotzetik, kontra esanekin maita. Aitari esango diot, jada ez dela nire aita. Afrika bada bertsolariek egin baruten lan bat dela hitzak doinuan sartzea, eta zuk musikari bezala ere askotan hori egin baruzu, letrak egin. Bai. Ezberdina da, nire txako. Bai, zeneuke egiten doaz letrak etxian, super tranquilo, estudioan, da gero abesterako momentuan, dana ja listo dago, bertsolariekin birgabe momentu horretan. Asmatu, euretukua badekote, baina bakizu hor bakarrik egotia esenari zuan, da nerbizuak, impresioa ez daulan, nire txako horrek zailagoa da. Eta normalean zen mezu bidali nahi izaten duzu zure letretan? Empoderamendu mezuak, feminismo berdintasuna, autonomia emozionala ero bebai hori errebindikatzen dut. Ez dugula inoren beharrik posik izateko eta aurrera juteko, hori da nire mezua. Eta bertsolariekin egin duzu noizbait kolaboraziorik edo egin nahiko zenuke? Hola nahi neban, indala gutxi bilaldiko kantan. Nintzen baitakin? Nintzen baitakin neban letra, eta nuka abestu neban, olako kolaborazio bat izangorik ez, derechako bai. Ez dut holan egin en plan formal, baina, bueno, batek editzen man hau itzeko, apuntatenaz. Eta aurten, txapelketa nagusia dator, Euskal Herrikoa, jarraituko duzu? Normalian ez du jarraitzen, sekanpune honaz, baina aurten jarraitu ingot, bai. Afrika, sortzaile eta musikari moduan, baduzu hemendik aurrera lan, proiektu edo egitasmo berezirik? Besten jarraitzen dut, eta gero beste proiektu batzutan nabil, ETB2an emango programa bat, rock programa bat, 3. adineko jenteari zuzenduta, familizan ikusteko programa bat da, rock talde bat osatuko dugu, nagusi zen txako eta oso interesgarri izan da, hori bakarrik esan aldot, bestela fersat urdein abestu ingot, eta gauzak egiten denbora guzti izan. Epailearen aurrera ekarri zaituzte. Esaten duzunak ez duzugan bakarrik eragingo.
Udaletxeko zinegotzia, askotan izerditan blai, eta ondoren aldundiraino, aukera berri baten zai, egin ditugu 11 lagun, ta egin 11 etxai, nere alderdiko talai, honetan nenbilen alai. Baino lehengoa ta oraingoa bere izitako bigarai, esandakoak eragina du, isiltzen denak ere bai, isiltzen denak ere bai. Alde batetik bestera naizta, egiten nuen jauzia, korrupzioko lokatzonetan, bukatuko da auzia, akusatuen artean nago, ez da nere nagusia, ni nintzen zinegotzia, alderditik egotzia. Ta mendekua sumotelean izango da egosia, nere hitzekin idatziko det, alderdiko autopsia, alderdiko autopsia. Beraz fiskalak galdetu eta hasi behar det kantari, esku batekin helduko diot dardarka dagon hankari. Erantzukizun handia daukat, hori bistan da nabari, lotzen gaituztenak ari, sendoak dira ugari. Baina guztia kontatuko dete naiz gezurretan ari, ez det izan nahi asko bezala, Iberdrolan kontsellari, Iberdrolan kontsellari. Lagunak zarete, Unai eta Alaia. Badira urte batzuk, arropak eskuz egiten hasi zinetela. Hasieran zuentzat egiten zenituzten, ondoren baita inguruko lagunentzat ere. Zuk, Unai, zuen sorkuntzak salgai jartzeko gogoa daukazu. Alaiak berriz, ez. Kotoizko jertxe egiten jarri, genuen hainbat enpeño, ta gure lana beste salgai, gaur zertako ez jarriño. Gure herria berskata zaraz, betea da leporaino, hobe dirura gugana etorri,
amantzioren era baino, hobe dirua gugana etorri, amantzioren era baino. Baina mantzio ta konpainia, nolatan utzi antzita, larun batero egiten dute, zentroan ditara bisita. Gure patrikak hobeak dira, eta arropa polita, baina jendeak kontsumitzen du baloreak erantzita. Baina jendeak kontsumitzen du baloreak erantzita. Hiru makina lau armario, presta dezagun sotoa, gure arropak balorea du, ta maila dauka goikoa. Bertako piparrak eta sartinta atun potoa, arropak ere beharko luke, kilometro zerokoa. Arropak ere beharko luke, kilometro zerokoa. Baina begira haien beirate eta eskaparateko, kristal handiak kompetentzian dira guretzat kalteko. 300 euron dago kuota, justu lentejak jateko, egun aberats izan behar da, autonomo izateko. Egun aberats izan behar da, autonomo izateko. Hori gerora ikusiko da, irabazik gora bera, nere ustetan hemen txedegu, gure biziko aukera. Zergatik eta eskunfunk hortxe, puntutanen sudadera, bide ontatik behin hasi ziren bakarrak ere ezkera. Bide ontatik behin hasi ziren bakarrak ere ezkera. Naiz eta ongi irteten diren, bizitzan apustu batzuk, ez gara ontxota punto eta gainera ez gara eskunfunk. Zuk elikatu zure Instagram, zure Twitter, zure Facebook,
eta erronka eginez gero zuri erosiko dizut. Eta erronka eginez gero zuri erosiko dizut. Nagusian badaukat 2009ko txapelketakoa, nik orduan 4 urte eukiko nituen. Eta gogoratzen dut hori, ondela familia osoa sukaldean txapelketari adi, ni nire kontutara, bertsoak gehiagi ulertu gabe, baina gogoratzen dut esan zutenean hori Maialen Lujambio irabazlea zela eta... Txapelketa nagusian 2 bider parte hartu dut, eta oso esperientzi onak ez, zaren nuke ez. Lehenbizikoa bersotaraz nintzen, 88 eta ez da 89 edo, txapelketa nagusia zagola eta Nafarroan biherren nahi nun eta txapelketa nagusia da. Nik egia esateko ez nakin nola banion ere, joan nintzen, kantatu nun, ortzenaiz Hernani kantatu nula. Eta nire lehenbizikoa txapelketa hola pasatzen ez. 2009ko txapelketa horretan, ondion bertso eskolan hasi barik gengo zen, hasi ginen 2010ko urtarrilean uste dut. Bai ez? Orduan, txapelketa hartako rekorduen lauzue. Maialen, superrondo tal, baina etxeko telebizio txikitik eta pixkatoran. Niretzako nire txapelketa kutxuna da 2005koa. Nik orduan ez nuen parte hartu, baina gogoratzen dut emozionalki ere ez dengoen lotuta txapelketarekin eta disfrutatu nuen izugarri. Nire lehenengo debuta izan zala, etxian ez esan gabe, gurasoita esan gabe, eta gero egunkarietik jakin zuten, eta ni isilka joan nintzen, da nire kezka nagusia, ez alda inorre egongo nire ezagunik hemen nire aurrean. Honik 4 intentu egin ditut eta gazi gozoa pixka bat nire itzaz pertsonalki. Eta entzule bezala, oso momentu importantea eta asko disfrutatu dudan evento bat derrigorrezkoa, ez da? Lehenengo agaz, egortenaz, lehenengo saio agaz, ganera saio honak urteguen, kriston giro eguan, Itiazabaleko frontoian eta tope beteta, niretzako plaza barri betzan, kantukidiak ezetuten dituzen, neukon konfiantza handirik eurekaz, eta apurbet urduritasun puntu betea joan nintzen, gero oso akordu hona dekote egun horrena. Nik hasiera akordanaz bekera paginenean lehenengo aldiz flipau inela. Pentsatagaten hain montaje handisa ezin zala egon bertuan baitan, pentsatagaten gehiagizkoa zela. Amona nola izan ama ezkeranak, akabo aste ontako hiletak ta dramak, albek beti errazten ditu gure lanak, mila eskerremengo bertso zale danak, zuen txalo bakoitza hementxe daramat. Atxe! Ai, ze ondo! Zer atxe? Atxe? Itzetik hortzera hola deituko zuten mendik aurrera? Ikustezu, dara prest. Dara prest. Zezmuz. Bueno. Etorri bertxolarik sartu behar. Eta gero sintonia entzun detenien. Bueno, hori ikaragarria izan da, Jendea gainera emateko zegoen, baina pankarta gutxi ikusi dut. Bai, pankarta gutxi ikusi dut horre. Eta nik ez dizut esaten hemen idazteko edo dalakoa, baina, bueno, zehose, bai, ez da? Ja, zuk nori egingo zinioke pankarta? Nik egingo nioke, Xabier Amuritzai baina nola ez duen parte hartzen. Ja, bueno, baina saioan gustora gontzea. Bueno, gustora naiz, baina gauza batzuk aldatuko nituzke. Bai, adibidez, hori, puntu erantzunetan, gaia, zer da hori gaia aurretik ematearena? Zer da txapelketa dala? Ja. Bertxolarik sufritu egin behar dut, sufritu! Eta gero puntu erantzunetan noraino joten da, atzera bertxolaria. Horrela egon behar du marka bat edo zerbait bestela ez da noraino agertuko da, beraz, esango diezu antolatzailei, ez da? Bai, nik uste dut baietz, hori garrantzitsua dala,
Eta gero beste gauza bat baita ere, kartzelakoa. Ganbarakoa? Orain ganbara da ez da kartzela. Bueno, ulertu jazu, ez da? Nik esan nahi dela da, zer da hori, iskinetatik sartu dira, baina nun dago kartzelako pasillo luze hori? Bertsolariak behar du berotasuna jaso, txaloa jasotzeko denbora, epikotasuna behar du bertsolariak. Hori ere esango jesu, ez da? Bale, lasai joan ditzen naiz. Eta bueno, hoxe, banua, ze badakizu, txapelketaren trena, geltoki asko dauzka, eta baindikan, dakau Arrasate, daukau Gotaine, dakau Gasteiz, beraz, hemen dikan, banua, eta laster arte, bale? Bale. Bueno, antxatxe, Bale. Aur! Aur! Aio. Txapelketa nagusiko kanporaketak zuberoan jokatu izan diren arren, lehen aldiz iritsiko da urriaren batean Gotaine irabarnera. Biharamunean Gasteizen jokatuko da 4. kanporaketa. Gasteizen herrialdeko finalak eta txapelketa nagusiko kanporaketak jokatu izan dira. 2009an, txapelketa nagusiko final aurreko hartu zuen Europa pabilloiak. Bertan, honako puntu erantzun hau kantatu zuen Iñaki Zelaiak. Trebinuk izan nahi du Arabako parte. Eta aleginean ari da jotake. Hemen gertuan dago ez dago aparte. Gure laguntzarekin hori lor dezake.